Borrokarik onena zure ametsak betetzea dela irakatsi dit bizikletak. El ciclismo me ha enseñado que para llegar lejos, el camino más rápido es trabajar en equipo. Ciclismoak irakatsi dit erorketa batean ere, aukera handi bat ikus dezakezula esfortzuaren begiekin begiratzen baduzu. Puedes conseguir premios de manera individual, pero cuando formas parte de un grupo, siempre ganas. Incluso cuando pierdes la carrera. Munduko ziklokros txapelketa batean parte hartzea zen nire ametsa, eta gogoz borrokatu nuen hori lortzeko, nire indar guztiekin. Duela urte eta erdi, istripularria izan nuen entrenatzen ari nintzenean, eta horren ondorioz, nire ametsa galdu nuen iai, egunen batean profesionala izaten. Por eso, busqué formar parte de un grupo a pesar de mi discapacidad. Eta lortu nuen. Eta lortu nuen. Y lo conseguí. Laboral kutxa, txirrindularitza balioen eskola da. Horregatik, oinarritik babesten dugu Euskadin. Bada beste modu bat.